5 urte dira Euskal Autonomia Erkidegoko ingurumen hondamendi larrienetakoa gertatu zela. Zaldibarko Zabortegiko Luizia bilangile eraman zituen aurretik Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. Sololuzeren gorpuzatiak agertu ziren, Beltranen gorpuak lurrazpian jarraitzen du. Gaur, ezbeharra gertatu eta berehala bertan lanean aritu zen erreskate taldeko kide batekin izan gara, Joseba Txurrukarekin. Luizia gertatuta gutxira antzen ETBko taldea, bertan dagoeneko dozenaka ertzain, desagertuen bila. Horietako bat Joseba Txurruka, erreskate taldeko burua egun horretan. Momentuz egiten ari garen lana da eskuz. Gaur 5 urte geroago berarekin izan gara, abisua jaso zutenetik konturatu ziren gertatutakoaren larritasunaz. Joan ginen kontrako zentzuan, kotxekaz, alik eta lasterren ailegatzeko, baina ikusten genduen ja zenolako garrantzia aukiz ezaken, ailegatu baino lehen ikusten genuelako mendi oso bat zelan bertan bera jauzia zen. Informazio gutxi zuten, ez zekiten zenbat pertsonaren bila ari ziren, eskuz egin zuten lan. Zapatzen zenuen bai burdinak, bai plastikoak, bai lupetza, danetari ez. Baina hori hain desberdina izan zen, azkenean berdin zen makurtzea bizkarra, pala bat hartu, atxurra, pikoa eta alik eta gehien mugidu pertsona baten bila. Bilaketa konplikatua oso, bereziki hondakinengatik, usainek txakurrak nahasi zituzten. Bi txakur desberdin, leku berdinan edo inguru berdinan markatzen zutenean positibo bat, erabiltzen ginen saiatzen, zulo bat egiten, ea norbait bazegoen hor. Ezin egona zen nagusi, orduak pasa ala, desagertuak bizirik aurkitzea gero eta zailagoa baitzen. Pentsatzen genuen norbait hor azpian harrapatuta izan ez gero, seguru hildakoa egongo zala, ez? Inoiz ahaztuko ez duen eguna da. Arlo honetan gu ez gaude trebatuak egia esateko eta zentzu horretan espero dugu inoiz berriro halako batean gure burua ikusi berez izatea.